Ondo etorri danok plazerra esan da podcasteko laugarren saiora. Mikrofonun eskerrezkoi, eneritz. Eta nagore, zeuokaz batera, euskeraz eta sexologizen inguruen berbakaz enredateko. Gaurko programie tematiko hau esango da. Ja pasata dauen San Valentin egunen arire. Maitasun mota ezberdinen barri behingu, maitasun erromantikuen mitu aztertute eta honek nora erungaitzu zen ikusitze. Zeitzi zelebraten du hori egune eta noiztik? Zer da el mito de la media naranja edo maitasun erromantikoen mitue? Diferentziritau maitasun erromantikun eta erotikun artien? Horrin barri gure basunokin eta geuaz batera sostrie, geratu. Plazerra esango data. Bueno, laugarren programian nago, Denporik egaz, tempus fugit. Bueno, betikule esamen gatoz, gizartien hain sakon eta gogor sartu dauzen kontzeptuek eta ideari babueltatzu monguren. Eta gaur, San Valentin eguneri tokaten datzostan nago. Bai, alan da, pasadazko egune, eta ez du gure okazinu galdu geupe horreri eguneri buelti moteko eta zue albadan. Beti ezetu du, ganera, San Valentin egune kapitalismuk inventauen mito edo histori moduen. Bai, holan esan da beti, berez, mitu ebera, kapitalismuen idei egaz apropize orduko existiten zan. Roma klasikundako zonek efemeridiek sustraizek, eta 3. sigloen bizi zan San Valentin abadigaz kursezaniko sortu zan berez mitu ebera historize. 3. siglo. Bai. Dabitu ondino gaur egun, zematen zuten dan, Beran bidin zau, gero apropize intze kapitalismoak apropize dau, eta horra porbete, ideie, planteamientu desde logo eta mensaje bardine da. Gauzi da, bazen behin, San Valentin izeneko abade bat. Eta Kristo ondorengo 3. mendien, justo kristautasun ezabalduten hasi zaniko, Romako Claudio 2. emperadoriek gaztiek euren artin eskonditu prohibidu zauen, pentsata jente gaztie eta eskongabie interesantio esango zela armadarako, ejerzitorako. Eta San Valentin abadiek, alandabe, Claudio desafie zauen eta ostu-ostuke eskonduzan dauzen hainbeste jente eta pareja gazte. Gora eta, Claudio. Gora Claudio, gora San Valentin, aurrepokan. Bai, eta hau ez da horren beste konta, eskonduten zauen niko, bebai, konbertite esan dauzen horre parejak kristautasunera. Orduen, baia triple. Un arma de doble filo, esaten dana, ez da? Bai, elizintzako, txoiazo, 2x1. Erdu, inguz parejak, eta holan, kristau gizagokengu geure sektan. Vamos, el negocio redondo. Bueno, ez datzon urten hain ondo, hain biribil, ze Claudio entera inzan, eta kartzela sartu zaubien. Bertan dauela, kartzela izun alabigaz, Juliagaz, enamora izan, hauri dino mituek, eta 270 urteko otzaien 14 ejekute zauiniko, Juliari despeide moduen karta bat idatzitzon. Eta firme zauen, de tu Valentin, zeure Valentinen partez. Aurtitator, karta romantiku firmeteko tradizion anglosa joien, from your Valentine, formuli erabiltzi. Bueno, igual ez dut pronuntzain ondo gai, Elegante iso. Parkatu goztazuien. Elegante. Eta urtiek geru hau, 200 urte geru hau gitzi gora bera, altarietara eleba zauien momentoko aitze santuek, hori San Valentin santue. Eta ordutik aurrera, otzaien 14 egunei izendatu zan San Valentin egun moduen. Ze pasa zan, horregazak zinugaz, maitasun erromantikuen martir moduen bautiz eta korona zanela, bai, klaro, bebai San Valentinek badakoz loture paganuek, antza oitzure paganuekaz eta bebai lotuten dan efemeride bata. Eta okin aldauzen loture paganuek aitzik, urtiek geru hauen, 1979 zen, Elize Kristauek barriro, San Valentin kalendaizo katolikotik bota zauen. Fuera. Eta ordurik, Eliziek, justo otzaien 14, Zirilio eta Metodio santun egune zelebrateko erreserba da hori egune. Osea, uno por otro. Toma ya. Pegatin. Esan dau, zu kanporan betik, erdu beste batzuk. Berari interesaten datozena, claro. Ez kontuten hartun barik historize, eta honi gauza denak. Bai.
Eta noiz errekupera da? Hemen datozku kapitalismue, atizoten. 20. mendien, konsumismo eta sistema kapitalistik errekupera zaueniko, enamorauen egun moduen, aurdu nintzen San Valentin ostabe de oro bebai alderdi monetaizotik. Ze estrategikamente, perfecto, kolokatea egondan egun beta, otsaigin 14, Gabonan eta Aste Santun artien, gentiek Gabonatan hasi eta Aste Santutara arte konsumiten segiteko. Claro, esan dau, hemen zilo bat hau, genti jaztau gastaten zein gu, hau inventako. Eta produktu egin, maitasun guztize, bueno, gaur egun intanales. Bai, hori, zuze pasitan da eskaparate danatan ikusten zuz bizotzak, ikusten zu kupido, gero baitzetukune, eta, bueno, betiko gauzek. Bai. Ordu moralegi zeintze ametik ibilbide guztitzik, mandabiz etxarto. Ze kapitalismuko nino agintuten ezaueniko, kristautasunek agintut esan dauen, San Valentin santugaz, eta pasazaniko gero konsumun eskutara, kapitalismuek, orduen mandabiz etxarto. Da gaina, zabaldu zan maitasun motibe, txarto. Maitasun romantikue. Gero bilko gara maitasun romantikun barria purtsu bepe bai. Bai, horretan sartu norduko, beste mito batako hortik aitzetuteko, Davitu, ez da gustaten afirmazio rotunduk itzi, Bai, seguru nau, ez da gustaten bai inigot, danok entzuzu gela inoizkotan media naranja espresinua. Está, nago zu pentsu. Hombre, la mitad beti gauzela beste geure erdize topaten osotasunera llegateko, amor. Bai, alan da. Da berez, haulan zabaldu de gizartian, ezta? Bai, zelan formulesan ikusitze, erotiki egaz daulotute. Eta, bueno, non ditator? Honetako, sexologizan oso ikudan moduen, gaur egungo kontzeptu batzuk azalduteko urtiek atzera zobidu. Bueno, urtiek, sigluek. Antziniko Grezir arte. Dantzan Platonek, dino tantza, ze, bueno, hau da, etordaskune, bai, inorreztalez egonan bastakigu. Bai, bueno, Platonek esan zauen, beran lagunekaz, eguerdi betitzeko, men txoko baten itzilez bermion, eta esan zuen, bakotzari preparateko maitasunen barri, mito bat, ero metafora bat, ero eureku dauin histori bet, jo se entreteniteko, ero danon artienia sosetara llegaten bai zen ikusteko. Eta, bueno, hau dana el bankete liburuen dago batunde, eta erotika bai dituten datzo lo de eros, los elogios a eros, bueno, hori, erotikin barri eure pentsaden zauina hor momentuen plantietia, ezta? Eta, bueno, Platonek intenta zauen espliketen gizakizok zeitzik atraiten gari zen alkar. Eta ikusitze bebai, zeitzita usen hainera ezberdinetako atrakzinuek, hain persona ezberdineko onda, eta zeitzik atraiten gara, zeitzik zu atraiten zeitzu honek eta nik beste nonok. Dori dana, alesateko esplike, hau justifiketeko, erabiliz hauen Aristofanes. Zeitzik, ze Aristofanes esan zan bertan momentuko, monologisti ero komikue. Komiku, eso es. Eta, orduan esan zon Aristofaneseri, ara, kontaizu zeukaue, zeutakusun salero. Efectivamente. Da, bueno, hauri kontuten hartun de komiku zana, da humoretik kontazauela hau metaforie. Neupe, humoretik intentako titzen, Elegante. Intenta Elegante. Ia, zikeran barretu eta taten batzutien. Bueno, gauzi izan da, Aristofanesek kontazauen horre elbanketen. Gizakizok biribilek dizela. Eta dakoiela lau izter eta lau beso, imagine. Arpibi, bai buru bat. Eta genitalbi bebai. Batzuk femininue eta beste batzuk maskulinue. Holan, ulertute, batzuk txintzarrue eta beste batzuk motxonie. Bebai esan zauen, dauela beste hirugarren sujeto bat, eta deskribio zauen androgino moduen. Honetakoz genitalbizek. Eso es. Aurrien imagine motxoni da atzion txitsarrue. Soin programa bi intersex moduen. Eso es, right. Izendatu duzunak, bai. Eso es. Eta, honi sujetuek superfuertiek zielez eta superflipauek bazainkuen kontrazuti okurri batzoien. Da, han hartun zaugin beran euren kutsilluek, da zizien euren lauizterrak tiki zeror arte. Eta, derrepente, dino euret zainkuek, txo, nora datozko zonek eure kontra ba? Entzun, bai, dino beste zainkuek, zeitzeko gauz ba? Danak hiltzen badu zen, agur espezize, da agur gure ofrendak.
Esto es aquí. Espezize ez oreganue, Esto es aquí. Zango ikuke bermiotarra esan dizenik entzun. Bantzan ez bai, inok ez dakilez. La génesis bermiotik. Gu bermiot hartu da, no? Como eso se nos da bien, dana geure. Orduen, dino jauri, danak hiltzen baduzan agur, espezize eta agur geure ofrendape bai, euren ara preokupeta. Da orduan zeusek esan zauen, egon apur bet, ahontzek ikusko dau ionek, zer dan, jainkoa zarratu bet. Da justuri bategaz, sujeto danak inzauzen erdibitzu. Ondino erdibitzute be, esan zauen, bueno, ondino akordateko, zer dan, jainko baten enfrentatie, ondino be, gizau joditeko burueri buelti mongotzat. Eta... Jose txarrak eurek, hombre, ia ba, nola datoz honepa. Orduen, klaro, ez hauin ikusten, euren, oza, imaginie, zeure gorputze, buru atzez, oza, perdiz ikusten, bai horrez dago ezer. Zeurek aurreko mandi bakarko gitzen zauen zen, beste mandan, beste izaki bet, oten zan. Bueno. La media naranja aurregaitzik, no? Exactamente, imaginia. Bueno, un cuadro esto. Hori, hola neuren fragilidad ikusko dauilakon, no? Horritzik emontzen buelti. Euren zulue, metaforikamente, ametze politxo. Eta orduen, zer pasazan, erdi bako txaulan erdi galdute, ama, zingo nik orain, bazizan, beran beste erdiz errekonoziten da abrazaten. Bai, ezeitzen zauin abrazatalotu. Abrazatalotu. Da zizien hiltzen, gozigaz, ez hau nintzen lorik, ez jan, ez eran, ez ezebez, abrazata bakarri lotzin zian. Da orduen, de repente, esan zauen zeuzek, hone mongolu bitu zer da biltzien. Azkan danak hilko diez. Ara, buelti emongotzati genitalari, daurren imingotzati, holan espezizek segidu da izen. Zeitzik, ulertuten dan prokreazinuen aurtik adieratik. Orduen, genital ezberdinek alkartuten zinien, umieko kengo zauen. Bai abrazaten ziren genital bardinetakuek. Orduen hor, homosexualidadieri bebai azalpen bat kakotxotartian emoten zantzon honeke mituek. Eta bueno, holan disfrutengo zauen alkarregaz kontaktuen otigaz, eta bebai, errelajengo ziren, biziko beste gauzetan zentrateko. Orduen, maitasune beraz, da, gizaki guztizotakun bestiegaz batziko dezeue, momento baten, esan gainen sujeto biribilen bile. Eta haulan azaldu zauen Aristofanesek, gizakizok alkarregazoteko dakun gure sana. Politzez da nago? Bai. En busca de la media naranja, aurtitator. Bai, dana dala. Bitu zer planti esan, da bitu zela nahi gadazkun guri hori mitu, Porque zabaldu dena da gizau, maitasunegaz lotute, eskari zelak eure osotasuna egaten espadakune parejarik, ez parejie enkuentro erotikutako pareji, sino parejie nobizie X, no? Bai, eskaralo zuek. Bai, eta bitu zelan kanbizetan, porque honek mitue ganera, ez bakarrik, ez dago espezifiketen media naranja maitasun romantiku edanik parejie. Ganera, diversifikazio hori batik igeritzen txoz, no? Claro. Ze beste era ese hegemoniku epe bai kontemplaten dauz. Eske auri izan zan askanien banketien plantia zana, zeitzik atraiten gara hainez berdin. Ja. Hori alesateko esplike. Bai. Bai, gizau esangot, ez hau bakarrik. Ze ametitator bebai sex berbien jatorrize. Ze da, sekzionado kortado, da gaur egun erabiltzen duen sexuazion ideie, eta, bueno, hainbeste bidarre aitzetu dune ideie, diferentziazion, hau da, kizakizon, konkrezinu diferentziazioe, singularizazioe. Orduan, horrein ideien aitzindarize be Platon da. Fíjate. Jolin, eske... Wow. Bai. Eta hori, zelan zabalduzan bera umitue, berez, eta zelan nahi agadaskun. Barriro dinot impactaten hau. Bitu San Valentin, no? Pentsako zagoen hori abade bat esan daripa. Hori ba. Inopez. Hori ba. Da, bueno, badau beste mito bape bai, media naranjagaz batera, igual ez da horren beste entzun, bai, esango lekiot gerotak izango entzuten dala, eta hauntzeke martxoak 8 emakumien egunen arire eta bebai ikusiotaz propaganda batzutan. Igual, aberzitezuna ene. Maitasune romantikoen mitue. Bai, ez da? Gerotak izango entzuten da. Bueno, hau ez da horren beste kulture klasikotik eta datozkun zeuzer da gizau
ikasketa kulturalatatik eta genero ikasketatetik datorren terminu edo diagnostikue esangu, eta honek azpimarratuten dauena da, maitasune romantikue irakatzitzen dazkule eta estipuleta datozkule. Eta horrek banatuten dauzela rolak, bai zelan jokatu, zelan bizi, zelan pentsa sentidu eta kanpora begire zelan hori dana demostra, andran eta gizonan artien. Eta hori ganera txikitzerik erakusten dazku. Osa, por ejemplo, Disneyko pelikulek. Eske hor, denpora guztizen dauze maitasune romantikun mitu erreproduziten, guk ikusin zu, janin zu, tragain zu, digeriduin zu, natural. Eta kakain zu. Prozeso digestibo. Efectivamente, eta kakatan orten dauen azize, bada, maitasune romantikoe. Bauri, sartun dozkuie, cual pavo relleno en acción de gracias, dana barrora arte. Eta da bebai, maitasune romantikun mitu, amatasunegaz eta edertasun idealan mitugaz batera, honen bizen inguruen beste programa baten inguru berba ez da, Datorrenan. Edo hurren, Identidade, genero identidadin ingurun gauzeniko berbetan, ba horrekaz bizekaz batera, maitasune romantikun mitu bai, andraskuko niño mendeku hauek edo dependienti hauek hitzen dauz, ez da? Horretarako sortu eta erabili dau heteropatriarka hauek. Maitasunin be, andraskun eta gizoneskuen bete biharrak ez dizela bardinek erakutsi duzku txikitzerik. Andraskueri esan dazku, ondo dauz eriten zuen zegoen bizizekaz, bai importantina gizonokitzi da. Punto. Maitasune por encima de todo. Eta maitasune justifiketen dau dana ganera. Maitasunek aldau munduko beste dozein problemakaz. No suena diskursu ez da. Bai. Horren aztarna handizena lezikun eta kantatan topaleki du. Osa, haoz transmitidu dun eta transmitidu dozkuien simbologizen eta ezagutzen. Eskonduten ez dizen andrak, neskazarratiez, Madelenera azuten dizena nobizo bana eskatuten. Gizonantzako ez daukantarik. Eta ganera, neskazarrak estigma handiz daue deukintzauz sozialmente eta konotazio txarrabako kintzauz berak izenak, mutilzarrak. Bai. Gizonantzako, en cambio, maitasune, pare geukitzie ez da esan inoizan gauza importanti, ulan erakutzitzoie, lehenengo maieku esangu. Eta horregaz presinugaz, diseine dauganera matrimoniu bera bebai heteropatriarka hauek. Andraskuek beti gizonan pendiente. Beti eurek etzera noiz etorko itxaroten. Bueno, osta betiko moduen asterisko, andrasku eta gizonan barri gauz berbetan, heteropatriarka hauen diskurso gauzolako napur bete komikamente eta parodikamente ekarte. Super binaizu dalakon, bera. Hori hauri irakurketin bide, aurrek gafak emintzero, aurrek... Kakotzaka zulertu hau dana. Geure ironi eta sarkasmo guztizegaz. Eta, ez da horra bakarreka llegaten. Harremanak apurtuten dizen momentora be, sartzin da hori maitasune romantikun mitue. Eta, batez be diskurso kulturalak gizonezkuekin mintzauz. En primera linea, eta andraskuek atzien. Eta batez be sufriten. Normalen gizonak harreman apurtuten, gizonantzako ez da pasaten zer, superakot eta andraskuek beti errepresentadiez sufriten, dolorosidez. Negarrez, ba. Eta zelan ez, diskurso hegemonikuk ontzat emon dagoen maitasun tipue, heterosexistia da guztiz. Osea, heterosexualak, bai, homosexualak fuera del espectro. Del mapa del amor, fuera. Da bitu, bitu Platon eta honek zelan ibilzin diversifikazioe... Eureko homosexualtasune, ez bakarrik kontempla, sino azaldu guzon zagoen, ia zeitzik. Normalidadin sartzen zagoen. Bai. Diskursuen. Bai. Eta, dana dau oso lotute, ikusten zuen moduen, gorau komentadun San Valentin egunen historizegaz, eta horregaz zabaldu den maitasun motiegaz. Osea, krestaue eta superintensue. Bai batez behan andrantzako, klaro. Andrak, objeto moduen, pasibo, eta gizonezkuek kontrara. Eurek privilegizu danakaz errepresenta dauz eta legitimize honek mituek. Mituek ontzat emon dauen maitasun motiri erromantiku zaten datzo. Aurtitat horre mituen apegi du bera bai. Bai, badau beste maitasun mota bat ez da, Bai nago, badau. Guk hainbestetan aitzetu duen erotikua, maitasun erotikua. Eta
Eta bitu gauze kuriosu pasadaz, buskeda bat intzot, jakitzeko gure Googleek zer dinon honen barri, eta sartu undot. Diferencias, erderaz, claro, euskeraz ez daki, diferencias entre el amor romántico y el amor erótico. Eta osta bere, hasi nahi duten, osta bere gauz lengotan. Ze, maitasune romantikuri motan datzo osta bere botere dana eta edertasune esaten dugu dala benetako binkuluek sortuteko maitasune eta bar, eta aldiz, erotikieri osta bere, osta bere baltzitzasune, sexue, zikinkerize, esatilez, harreman apurtzu bete banalauek ero zaintzakonak. Lo carnal. Lo carnal, todo el rato, erotikieri. Osea, ondino be, hori ideie aur dau, eta gu esan kontuz, ze hori aur dau interreten, eta imagina lan baten bizu. Da sartzen zu hori, eta sinestuten zu iak izentzunea, da agur jauna. Osa, zauz justo kontrako zaten. Orduan, sugerencias a Google eta a IA, entzun geure podcasta. Entzun plazerra zanda. Bueno, hori, orduen, honen maitasun mota bizen arteko ezberdintasun handizenak, maitasun romantiko eta erotikue, romantikue, aitzetu bidot, bera momentu revoluzionaiz uzan zala, ze hau, zean da, epoka romantika sortu zan, eta purtzu baitzen zontzen kontra, hor momentu honon zan ideiri, ze hor epokan asko eruten ziren, los casamientos zelan da, ja, adostutakuek, ja, oza, maitasun bakuek esatilez. Kalkartuteko eta segiteko linajegaz, da... Eso, zuezin zara esklabo bategaz maite mindu, da horre gauze danak. Orduen, hor, eure maitasune romantikoek marka zauen momento bat, era bat. Que curioso. Bai, zeurek esan zauen, ez, ni eskonduko nahi, neuk benetan gudotenagaz. Eta ordu norte kaldetik, bai, esan zen revoluzio nahi zue, bai, zeuk esan zuen idea da, eta horren barruen implizito. Emakumie sujeto pasibo batelez, beti gizonari txaroten, eta importantia, gizona ze heteroerotikoak harrik kontemplaten dago. Bai, heterosexistida eta... Bai. Orduan hori deie de maitasune Romeo y Julietana, muero por la persona que amo, eta horre gauzek. Barra gaitze personi gaztako maitasunek itzutu itzen zaitzuz, guztiz, eta eruten zaitzuz itzen, edo zer. Zeure buru hiltzera. Eta jandu zen beste referentzi infinito, Osa, hasi botate, da okurriko leke asguz, amaos mille. Romeo Santos. Segidu entzo. Karatu nahi. Hauri da apurtzu bete maitasune romantikoek defenditen zauena. Eta horren kontra hitzeko erodaku maitasun erotikua. Beti erotikie haciéndonos un favorcito. Hau da, guk sinestuten dune. Bai. Hori, da, zeure... Zuk erabakitzen zuen personi guzunagaz egon da benetan guzulakon, ez beste nonoke inposatu entzulakon, obviamente, oza hori aparte itzitze, ez dala bakarrik foietie, maitasune erotikue, da hor, hori betiko binomio, no? Sexo y amor. Sexu eta maitasuneri beti mondatzola, maitasuneri mondatzola beti intzarra, eta sexu beti lotu dela hor relegata. Ez diez gauze... apartiek, eso es. Ez diz antonimuek, sino que bateratut edu ez, ezta? Igual jentik pentsaleki dau, maitasun erotiko lan esan da, zauzela esaten, Googleek esan zuen, solo sexo y solo, eta ez, no? Dinosu asko zarantza duela. Hori beste persona bategaz alkartuti ez, okusulakon, eta hor sortuti, harinoko programan aitzatu duen dana, ez da? Erotikin barri berbaitzen duen bakotzien sartzen duen ideia. Hori sortuti binkulo bat, beste personigaz, noperan vulnerabilidadiekaz, noperan ikarakaz. Incluso maitasune. Maitasune bizetan dau presente, era ezberdinetan. Hau da guk sinestuten dune, ez ez duten dala, ero? Bizek, existitu bizek. Existitu bizek. Noperakia zelan plantiten dagoen, zelan bizitzen dagoen hori maitasune da gizau, ezta? Eta bestiri piso gizau kentziko, no? Ze maitasune romantiko guzi moduen da, andaraskuen egoera subalternue aportzu legitimizeten dauen maitasun moti, hau ez. Osea, beste igualidade batetik eta ez bakarik heterosexista, no? Sujeto esatetik, bardintzu zemotatako sujetue. Eso es. Eta honegaz plantiko txal galdera batzuk, haulen apurtzu bete buru hori moteko. Existiten da sexue maitasun barik eta maitasune sexu barik? Edo sexu maitasunegaz eta maitasune sexugaz
Baina, nazte, borraste. Ez diz gauze bardine ba. Bueno, desde logo maitasun erotikuntzako bai. Edo, por lo menos, mugie, ez dauen klaru, no? Eski horre pregunte danak lagunduten dozkuie bazkanin ikusteko eta ulertuteko maitasun erotikue ez dala hain simple. Oda, maitasune dala bai beste matiz askogaz, komentatu zen danak. Ez da fruta kiwi da. Eso, betiko. Eslogan. Betiko. Plazerra zan da, ez da fruta kiwi da. Deseu haitzetuten daue bai maitasun erotikuk asko, hau da portzu zentruen dauena, besti gazoteko deseu emozio ezberdinetatik bebai, konposatute, eta hau da idea bat, nire asko lagundu doztena neure harremanatan. Bai. Badana ez dala beti rosa koloreku igual maitasun romantikuek izan apurtzu bet defenditen dagoen moduen, sino que hori deseue aldala pasa ez da zein ezberdinetatik. Pasion, anhelo eta ternura horrek irurek aitzetuten dauie sexologukero, sexologizien ikuspuntotik. Orduan horrek ideiek apurtzu bai lagunduten txu, ez estigmatizeten ero, igual deseue esto sentiten lengulez, ero eserdako pasaten, igual orain nauen enamorata, ero, bueno, enamorata beste berba bata, potenti, bai, ezkara sartu horretan. Bai, presinuk entzien, bai. Bai, eso es. Ulertutie, azkanin prozeso bat ala, eta hor prozesuen, aldaketak aldizele egon. Eta dana dagoela ondo, ez dagoela gure zan, ja, ez unik gure horraz personigaz egon, ero bai, a ber, aldazan bebai baietz. Bai, ez dako zetan, ze, karo, egitea maitasune romantikuek, da hori pelikuletan eta asko, aiega asku horren berzinue, esan dozkuiela, emoten dau, relazinun momento dena, amarrutea persona batek, da, ja, esto sentiten bardine, ja, eski igual esos momento bardinen. Claro, eski igual hori eraldatu indze. Claro. Ez da gure esan, estankata zauzinik, ero ezin zuienik aurrera egin, ero... Eta realidadi da ganera, esa es otra. Osea, esto pentsaten existiten danik parejarik, bueno, neupe, ez da gure egin... Relatorik seguru, ez gure egin... Afirmazio rotundorik, bai, nire intuizio Bai, relatuek seguru existiten dizena, bai, karo, horri indagain bide, eta azkanien gizena jaten daskun relatu da hori. Bai, kantzaiten zarala, ero... Ez kantza, sino apurtzuek amatitzen dala hori zuero. Bai, hori kontadazkula. Claro. Zemat, pareja apurtuko zien, aurregaz argumentazioaz, jo, eske, ya, esto sentisten bardine, esa pasión que se tiene que sentir, esto sentiten, ya, que se tiene que sentir según el amor romántico, claro. Claro, Aurdue, ñabardorie... Eta maitasun erotiku kontemplaten dau, horrek eraldaketa danak, eta ez bakarrik hori, sino que anime itzen dau edo bai, bizitzen zauzen hori, pisu emoten horreri. Osa, garrantziz emoten, ez, orain, bueno, enau hain enamorata, ero, ez dakot hori enamoramientu fasi horre, super on fire, bai horrek ez da gure esan, enauenik sortuten zozer garrantzitsue eta benetan balizotzue dana. Bai. Orduan, bueno. Eta ni pentsa dut, bueno, niri, por ejemplo, asko lagunduten dauz maitasune erotikuen ideiek presinuk entzien maitasune romantikuek zabaldu dozkun danada maitasune zeure bizizen erdiguni da batez behan draskoeri esan du moduen. Da ze pasaten da lagunekaz. Osea, askotan, imintzi ez maitasun, osea, parejigaz dakosun harremana, lagunekaz dakosun harremanan ganetik. Ja, eta ez da holan. Eta ez da holan. Edo ez dakozetan esan holan. Eta hori be realitate bata. Bai, ez da erotiku, Osa, ez da maitasun erotiku hori, beste maitasun mota bata. Bai, bardin alzu pasatu helo bat. Bai, hombre. Maitasun erotikuaz pasaten zune, alzu pasatu bai. Bai, hori presinuk entziko maitasun, oza, parejiri, ez da, relazinuri, eta maitasun romantikun barri berbetan gauzela, gaurko gantzo kulturalerako eskulturio bat aitzetuku, eta eskulturik errepresentaten dauen mito klasiko bat bebain horraz batera. Berninin, Apolo eta Dafne. Bizek, bai eskulturik eta bai atzin dauen historizek, maitasun romantikora begire imitzen gaitzuz. Akorda, gora komenta duzun ezaguarrizek, andraskuen situazio eta rola, gizoneskuen boterie, ze fije eskero, leko danatan topakuz eta askatan. Bingoran bagainen jolasten, intzu da burduko linaren bat gitzienez. Eta laster bingo bebai. Eskulturen ikusten duz, persona bi,
Apolo eta Dafne. Apolo pentsalei dauela Dafnen atzetik, Dafne atrapa guren, da pentsalei beran atzetik korrik edula. Dako atzeko izterra altzata, eta beste eskuegaz dabil Dafnen garriz agarraten. Biz eta uz, erdi biluzik, goikomandak agiri zen, bularrak, baie genitalak ez ikusten. Apolok dako oial bat, izara bat, tapaten genitalak eta beran zorbaldatik jeusten, eta Dafnek dako arbolian enborra beran gorputzer dize ize tapaten. Zitzitak arbola batala, ikusten da izanakon betik sustraiek, beranat bietzeko atxasalatatik agertuten dizenak, eta gero gorantzian ikusten dabe bai uletik agertuten datzozela urrizek, arbolin urrizek. Dafnen arpize sufrimento eskudala esan lekidu, hau ezabalitau, begizek zabal-zabalik, eta aldiz Apolona ez dagoen moten sufriten dagoenik. Arpizea relajata dako. Eta ez dakigu azkanien lortuten bagoen Dafne agarratie. Apurtzu betzakin lekidu mitue irakurritze. Apolo eta Dafne mitue, mitologia klasikokue. Berez eskulturik errepresentatzen dago euren bizin arteko historize. Horretarako, mitue kontateko, Amankai Gaztañagan, 39 lore, antzeslanera zo du, super recomendable, por cierto. Dituteakot, irakurle kluben. Ze bertan deskribiten da labur-labur eta humoretik bera mitue. Hau landino, apurben modifiketa testo originala. Apolo, Eros eta Dafne jolasean ari diren Apolok, Erosi burla egin zionean, honek arkua eta giziak zituelako, Eros haserretu egin zen, eta bi gezi jaurti zituen. Batek Apolo jo zuen, eta besteak Dafne. Apolo momentu horretan erabat maite minduta geratzen zen emakumeaz. Dafnerengan berriz, zauriak kontrako efektua izan zuen, eta Apolok bere indar guztiarekin gorrotaz esan eragin zuen. Apolo, emakume batengatik obsesionatuta berriz ere, Dafneren atzetik korrika hasi zen. Honek ez zuen Apolorekin oheratu nahi eta bere aitari, Peneo ibaiari laguntza eskatu zion. Ibaiak baietz esan eta Dafne zuhaitz bihurtu zuen. Honela Dafne bortzatua izatetik salbatu zen, baina etzen gehiago Dafne izan. Bueno, hausnarketatzu batzuk inguz honen inguruen. Maitasuna romantikun rolak argi ikusten diz, ezta? Gizona beti beraku dagoena hitzen, eta andraskue sufriten eta pasibo, azkanen arbola bihurtu da. Bai, arbola bihurtu da, hain zuzen be, salbateko. Gizonak ez lortutuko beraku zan dagoena, zan dela, bortzatu. Bortzatu, bai, eta aurrek posibilidade bizek eratu datu andraskuri, askatasun minimo bat, entre comillas, okitzeko. Ero zuhaitz, esan, betiko? Eso es. Eta con más exactitud, ereinotza. Ikusten dizen hojak ereinotzan. Bitu. Horretan nahi fije. Bai. Edo, bortzatua izan. Osea, bitu, Es que... Aurra gaitzik lehen esan zuniko dako la sufrimiento narpize total. Total. Bai, imagina.
eta hitzen badu zen euren deskripzioen esan modun euren posturetan eta hitzen badun ikusi txekie maitasune romantikun ezaugarrizetatik zer kumpliten dan edo, bingo, ze dana dator bat. Bai. Da hori, sufrimientu bai, metaforikamente ulertute, ez da, maitasune romantukuek berak como tal, como konzepto. Sufrimientu barna bilduten da, oza? Bai, eta batez be andraskuek itzen dauzulakon, menpeko, asimetriku da proposatuten dauen harreman sistemie. Bai, gizonan aldeko. Bai. Eta justo, hauri momentu da atrapa dauena Gian Lorenzo Berninik. 1622ko eskulturi da, barrokoku da. Ze barrokuen movimientu eta momentuk interesaten datzoi, eta aurre momentuek esan bai, gurean. eskulturi izalei movimientun dauela, hola bai, ikusitze. Bai. Osa, benetan pentzalei korrik dauela beran atzetik. Bai. Eta hori momentu metamorfosizena, ez da, arbola itzina. Eta, oso politzea. Bai, marabillosu da. Aukeri bako zuien ikusteko, bilaborgezen dau, roman. Marabilloso. Ora, ni historiz ezakin ganera gizo impactatzen da, usta? Bai. Eta hori. Moraleja, maitasuna romantiku beti, sufrimientos beteta, eta ez bakarrik diskursuen, ez bakarrik mituetan, hortik hereda dizen representazio artistiko eta kulturalatan bebai. Bueno, gitzik ebau eze akabukeran antz. Eta Bermiotarrok zelan itzen du ba? Nago, zema bidar, pentsadu, zema gudu nonor eta atrebidu ez esaten. Eske, beste, bai, eze marabillosu doan, komplejo harik, zema gutzagun alkarreri esatie, vulnerable agertu harren hor momentuan. Bai, bueno, Bermiotarrok zelan itzen du? Bermiotarraz be, erasko dako alkarreri dakotzagun maitasune aitortuteko. Alkar gure garizela esateko. Da euren artien erreginie asko gutzut formuli da. Nepo baina. Bueno, gutzut, aditze trinkue da gaur egun, dator gure, nahi, batuen nahi, gehi izan, gehi, hemen kasuen, nork adizkitzik. Hau, bale, parentesi, bastante tekniku da, bai, bueno, hau informazio bemoni. Nor, balintzatu junti bajotar. Ba, justo, nork adizkitzi dator, eta, nik zu jokuen sartzen dizeniko bakarrik sortuten da. Eta, gizen erabiltzen duen joku dalez, ondino gizau abrebize da, ze hau dator berez gure esaitzut, gure etzut, eta gutzutetik. Orduen, ze pasaten da, alan dabe, nik zu biharrien guk zu joku eitzen du niko. Aiba, ze harmola gorda. Ez da kulea informa abrebi haue, eta ez du esaten asko gutzugu, raro itzen da asko. Ordu nago zintze proposamena, porque ondo datazku, nipeta dudan hori. Ez pentsateko ez dakigule, Bermiotarraz berroa itzen, ez da horren arazue erabileran dau. Bueno, nire proposamena da, horrezan duten 3 urratzeko abrebiazioen, urratz bat atzera aukeratzia. Por ejemplo, arekzu gure zaitzuz. Guzaitzuz esan biharren, da, bueno, guzaitzuz entzuten da gutzu hau. Bai, gutzugu barik, guzaitzugu. Osa, berez nork adizkiko hori formie oso dik ekartie eta ez abrebizaki horren bazte. Igual, horrek joko danak inoizkotan erabibalek iduzen gutzut, nik zu erabiltzen duen beste, igual normalizeta sartungo askuz eta abrebizeta, notaki, de momento. Gure zaitzugu. Por ejemplo. Vale. Ni bai batzutan gure zanokin, ezta? Bai gustatzen da, ezta? Bai, hori bigarren formi da. Adelanta izara. Bigarren berbi ekardune preparata. Marabillosu epioa gustatzen dazkune, da gure zana. Ez da entzuten ja horren beste, penie. Bai, bueno, berez badau, Bermiotarra iztegizen topalekizuie, eta bai definizin eta bai adibidiek, eta normalien okin aditzegaz batera erabiltzen da. Gure zanik ez badau, hobeto ontzerik itzitzie. Gure zan handiz edakotzu, bai kanpora zombi hotelez itziin bizaitzut. Atzoko pelikuleko neskiek etzon okin gure zanik. Besti gazonda enamoratata.
gure zanbako eskontzi beti urteten dautzarto. Bueno, hone danak bebai bermitarra liburutik hartun duz betikulez. Bai, bueno, kizo gure baso jenokin, zo bertara, betikulez. Eta, ja, amaitzuten zuteko, intenta du, San Valentin eta horrek ekar daun maitasun eta harreman tipologize eta konsumo konkretue apurbe desmontaten, behintzet, horren ingun apurbe eta usun hartuten, eta beste maitasun mota batzuri bebai, beti esaten moduen, atiek igiritzen. Bai, etinteruen pare bagauze geratu askuz betikulez, maitasunez zelan desarrolle, zeharreman mota dauzen, hegemonikuek eta ez hegemonikuek. Bai, urrengoko programi orduen, haunen segidi esango da, kapitulo 2. Ez galdu! Hau esan da gaurkoz, eskerrik asko ene. Eskerrik asko nago, eta eskerrik asko geureteiapeko berotasunien egon sarien dan hori. Plazerra esan da.